Una purtsu baten gamen, una purtsu baten, Iñigito ez da ezertaz enteratzen. Lehenko astean berbain gendu, telefonoz, ona etorri behar ginela. Ipuin bat kontatzera, dantzatzera eta bestera, ez da ezertaz akordatzen. Baina, a ber, nor zara zu? Ai, Iñigito. Andreako Badonga, Andreako Badonga, mundu guztientzat. Ipuin dantzari, ipuin kantari, ipuin kontalaria naiz. Marrubi gorri, zagari zozki, nire guztokoenak dira. Magia egiteko prest barriro! Gora bera, txistua joten, bera eta gora, txaloak ematen. Gora eta bera, tamborra jotzen, bera eta gora, ondo pasatzen. Zuek jolasten duzuenian eta zer erabiltzen duzue pila bat? Irudimena baietz! Imaginazioa! Nor ez da izan? Sekula bat, nor ez da izan? Rex dinosaurioa, elefante bat, edo eta printzesa bat, edo zalduna, edo pirata bat! Dalak izan gara baietz! Piratak! A ber, printzesa, nor izan da printzesa? Ni elefanteak. Elefanteak! Jirafa, ni ere! Rex dinosaurioa! Jo, irudimena ze polita, Eguzkia dago, garras bilonatzen gagoz. Txipli-txapla urbaruan, karabarruen moduan. Txipli-txapla, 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 txipli-txapla. Txipli-txapla, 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 txipli-txapla. Oase! Txintzatu gurekin egalekin Euskal Herri magikoa bizi izan. Nahi dozuna izan, dantzaren bidez dena posible da eta Wildaz, wildaz, itxez eta joni egale egiten wildaz. Lako dantzari trebeak eta magikoak. Arratzaldeon. Eskerrik asko etortzagatik, Hauek dira, dantzari egalariak. Zuen txaloak txikiak baina erraldoiak. Bihotz taupadak bihurtuko dira. Zuen sentimenduak sentitzen dodaz. Holtza gainean nagoenean. Iñigito, amaitu dela.